Kaixo gaztiak! Bideo biharrian, gaur Minecrafteko bideo dukat! Aurretik besterik ez dagoelako. Gaur Minecraften eraikiko dugu, eta zer eraikiko dugu? Etxe! Az gaitezen ba! Nire etxea hain da salamerua. Espero dut inorrek ez pulskatzia. Zertan bil! Nora oamo kordo pulsketa. Tori, kakao me hori. Orain emango dizkiate pelak. Iez aizinua jungo. Ekatzak ipurdi xamurri. Nik anuen ninik egin nahi, utzi joaten mesedez. Utzi bakean! Ik ez dakik zer deken mina. Begira nire zinbrela. Ez, hori dena ez. Bai, dena iretzat. Barkatu, enuen ezer egin nahi. Nire txea utzi nahi zenuen eta orain nik utziko dizut. Ipurdina. Ah!